Askotan, esan ohi da, krisi garaian, ala besterik gabe, egoera txar baten aurrean, ideia onak izan ohi ditugula, inoizko ideia onenak izan ohi ditugula, egoerak hala eskatuta, ezta? Kasu horietan onena ideia horrek apuntatzea, idaztea, eta kasu askotan ere posible bada liburu bat idaztea. Horiz egin du hain zuzen liburu bat idaztea krisiaren aurrean hartu daitezken neurrien inguruan, Javier Lertxundik, soziologian aditua, soziologoa da bera, eta ekonomia doktorea ere. Esan bezala krisiaren inguruan hitz egin du, ideia asko izan ditu eta apuntatu egin ditu. Liburu honetan bildu ditu, hemen ikusten duzuen liburu honetan, ideia batzuk krisi madarikatu honi aurre egiteko. Javier Lertxundi, Gabon eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Gabon. Esan dugun bezala honena, ideiak apuntatzea, zuk alaxe egin duzu, liburuak kaleratu berri duzu, krisiaren inguruan ideia asko daude. Kontua da, ideia hoien atzean zer dagoen, zer egin daiteken krisi honi aurre egiteko. Zuk baieztatzen zenuen, krisi hau ez dela ekonomikoa bakarrik. Sistemikoa da, baina, hemen aipatzen diren bost arlo baliteke importantenak izatea. Nik hezkuntza arloan esate baterako oso sakona da krisia bai, ez da aipatzen. Baina, klaro, bestela izango zen enziklopedia bat, eta gu nahi genuen egin liburu oso zuzena, eta batez ere eztabaidatzeko joera bat hartzeko eta adostasunak edo olako konsensuetara heltzea ez. Izan ere krisia hitza erabiltzen dugunean askotan, ez? Krisi ekonomikoa ari gara etengabe krisi ekonomikoa, ezbehar ekonomikoak, baina liburu honetan lau krisi ezberdin bildu dituzu. Alde batetik soziologikoa, politikoa, ekologian dagoen krisia zure esanetan, eta baita ere esparru militarrean dagoena. Zergatik hautatu dituzu krisi horiek? Izan ere krisi asko izan daitezke, orokorrean esan bezala beti ekonomikoaren inguruan hitz egiten da, baina zuk lau horiek hautatu dituzu. Zergatik? Ez dira lau, dira bost. Politikoa utzi duzu tinteroan. Bai, lehenago esan dudan bezala. Hori da, niretzako importantenak direna, edo dauzkaguna buruan, krisia esaten, ekonomikoa, jente asko esaten, ekonomikoa, krisi ekonomikoa. Zergaiti, poltsikoan sentitzen dugulako. Edo politikoa, nabaria dagolako, eta esaten da, krisi honetan politikoa sartu gaitu uste orduan eurek daukate ardura ateratzeko, eta handau, bebai ikusten da, oso argi krisi dagoela, krisi politiko edo politiko horren montatu dagoen moduan politika ez. Beste alde batetik soziologia askotan esaten da bai, baloren krisia bizi garela, soziologia krisia, ekologia baita ere, esaten da, ekologia daukagu moduan, garapena izan da teknologikoa, baina atzekaldea izan da ekologia arloan. Argi dago bai, eta jendea oso ondo ulertzen da. Eta militarragian, eztabaidagarria da, baina oso importanta denez, jarri dugu hor. Eztabaidatuko dugu horren inguruan, izan ere bost dira krisiak, esan duzun bezala, eta ez lau. Eta 3 ataletan okerrez banago banatu duzu liburua. Diagnosia zer egin geinken eta zer egiten dugun. Goazen diagnosiarekin. Argi dago ez dela ona egoera, baina zehaztasuna eskatuko nizuke, zen nolako diagnosia egiten duzuzuk honen arira? Diagnosia egiten da banan-banan, baina sistematikoki hartzen badugu krisia, nik esango nuke aurretik edo pentsamendua daukagu, edo hemen ere burua daukagu hor goian ez, hortik jaiztein da gero politika arloan izango zen hor krisia, krisi politikoa, eta pentsamenduaren krisia, esateko. Gero, daukagu elkar harremanetako beste krisi mota bat, hori izango zen soziologikoa, hortik guri poltsikora heltzen da diruak edo ondasunak edo bizitzeko, ondorio hori ekonomikoa izango litzateke, eta gure inguru begira edo gure ondasun nagusia dira errekurso naturalak, horiek ere kaltetuta dauz, orduan krisi ekologikoa, eta gero nola konpontzen diren krisia normalean gerran bitartez, konpondu dira, historian zehar krisiak ondorio itzela izan da hori gerra, eta ontxe bertan ere horretan gaude. Eta ez dakit gu
kapasa baldin bagara horri aurre egiteko, baina argi dago krisi militarra badagoela. Osea, gu ez gara sentitzen militarrak eta ez dugu sentitu nahi. Baina, bueno, ez dakigu nola hori adierazi. Normalean. Ez dakigu horri aurre egiteko kapazak izango garen. Esan bezala 3 atal ditu liburuak, diagnosia, orain hitz egin dugu horren inguruan. Eta beste biak kuriosoak, zer egin geinken eta zer egiten dugun. Alde handia aldago egin daitekenaren eta une honetan egiten dugunaren artean? Bai, oso handia da. Bueno, guk horra aipatzen dugun 3. atala da gure enpresan egiten duguna. Azken finean gure enpresan egiten duguna da lidergoa, lantalde filosofia, motivazioak landu, gero personalitatea landu, daukagu teknika psikologiko bat hori jakiteko, eta persona garatu bai gisa moduan eta baita profesional moduan bere lan esparruan. Eta hori egiten ari gara. Da gauza txiki bat, baina egiten ari gara egia da. Gero, hori ikusten baduzu, zer egin aldugunarekin ze aldea dagoen? Noski aldea handia dagoela, baina gure eskuz dago hori aldatzea. Gure esku dago, eta hain zuzen, lehenengo krisi horren inguruan hitz egin nahiko nuke, ideia horrekin lotuta zer egin daiteken eta gure esku dago, ezta? Krisi soziologikoa. Aipatzen duzu, agente aktiboak falta direla. Gaur egun jendea ez dagoela aktibo. Hala ere, kontzentrazioak une hori ikusten dira, grebak ere asko izan dira, mobilizazioak ugari. Uste duzu jendea ez dagoela aktibo? Ez dut ez. Bueno, perkatu. Uste bainetz, aktiboa direla, baina estrukturatu gabe. Gauza bada, aktibo izatea, greba batean, esate baterako, lantoki batean eta bar, baina aurkezten diren edo adostasuna dauden esparruak oso murritza dira. Osea, azken finean da, lan eukitzea, soldata baten truke, eta hori mantendu, sistema hori mantendu. Orduan, bai, egitura hor badau, agente aktibo badago, baina gelditen da oso murriztuta. Orduan, aldatzeko joera hori ekonomikoa ez da nahikorik izango. Edo, stop desahuzio esate baterako, montatzen dira, M15 montatzen dira eta bar, baina gero ez dira kapaz izateko benetan erabakargarriagoa. Bi adibide jarri dituzu, gainera bat oso proposa, stop desahuzio atzo hain zuzen, etxekaleratzen aurkako herri ekimen legegilea tramitatu zen zelako azkenean, PPek azkeneko momentuan baietz esan zuelako. Orduan, badira protestak, badira mugimenduak, kasu honetan lortu da behintzat eztabaidari ateak irekitzea, tramitatzea herri ekimen legegile hori. Zein da huts egitea honetan, jendea bildu egiten da, baina zein da arazoa? Zergatik ez da lortzen askotan aurrera egitea? Ni pentsatzen dut elkartasuna da giltza. Azkenean elkartasuna aktiboa izateko, agente aktiboa izateko elkartasuna behar dugu. Eta stop desahuzioz esate baterako, ondo dago, legeak egon behar dira, berriztu egin behar dira, ez da posible olako lege aintzinako edo katastrofiko hori daen lege hori eukitzea, baina hori da alde batetik eta niretzako ez da importantena da elkartasuna. Eta elkartasuna egon eskero, problema edo arazoa asko txikiago izango litzateke, eta gainera sortu ahal izango genuke beste modu bat etxeak eukitzeko. Edo alokairu sozial bat benetan martxan jartzeko. Zuke pasen duzu liburuan mobilizazioa dela bidea, ez? Behin eta berriz hitz hori errepikatzen duzu. Ze puntutaraino mobilizazioak izan dezake indarra guzti hau aldatzeko? Adibidez, uste duzu, atzo Alderdi Popularrak iritziz aldatu izanak suposatzen duela benetan gizarte mugimenduak irabazi egin duela, gizarte mugimenduak indar nahiko egin duela eta horrek eragin duela iritzi aldaketa hori, ala bestelako estrategia politiko bat erantzuten diola? Seguramente, presio sozialagaitik aldatu dute, gero ikusiko dugu ze jarrera hartzen duten, lege aldatzeko edo ez aldatzeko, hori gauza bat da tramitatu, eta beste gauza bat da zer egiten duten, ondo dago, baina naiz eta lege aldatu, osea, gure burua jarraituko da izaten jabetza ukitzea, nik esaten dut,
hor estabilizazio dagoen jente asko eta asko sartu da hipoteka batean, aspaldi, sartu zen hipoteka batean, eta bihurtu dire zordunek. Orduan, horregaitik aldatuko dute mentalitatea zordunak ez izateko? Benetan, muinean dagona da, zordunak ezin gara izan. Ezin gara zordunak izan, bizitzeko baizik eta hori, eskubidea borrokatu behar dugu, eskubidea benetan hori errespetatzeko, etxe bizitzaren eskubidea. Eta alkilerra soziala oso egokia izango litzateke horretarako. Baina ezin dugu desbideratu jabeak izateko. Orduan gure burua espekulazio arloan sartzen da eta ez elkartasun arlo horretan. Orduan aldaketa sakonagoa izan behar da. Aipatzen zu, mobilizazioa da bidea, jendea pasiboa dela edo pasiboagoa lehen baino. Halere, lehen aipatu ditugu adibidez grebak. Greba asko izan dira, Euskal Herrian ere greba asko izan dira, eta jendeak parte hartu du. Halere, kalean bazegoen eztabaida bat ere, jendea behar badan nekatuta dagoela ere, ez? Eskatzen zaizkie grebak egitea, eskatzen zaie protestak egitea, baina gero horrek ere ondorioak ditu ekonomikoki, eta jendeak bizi du egoera ekonomiko latza. Ikusten duzu soziologoa zaren aldetik, nolabaiteko indar galtzea gertatu dela, jendeak pixkat galdu duela borondatea benetan protesta gehiago egiteko, kalera ateratzeko, galdu dela pixkat greben edo mobilizazioen indar hori? Bai, persona oso bakartia gauz. Momentu honetan soziologia arloan dinote. Bakotxa beratzen du berea. Askotan gure egoitzan agian gara 15 auzokide eta bost edo zeiekin ez daukagu harremanik eta ez dugu euki nahi ere. Osea, azkenean bakartasun hori oso zabala da. Eta orduan grebetan ere gertatzen da gauza bera. Bakotxa beratzen du bere esparru hori txikia ez, baina sistema ekonomikoa ez da begiratzen. Eta askotan, agian enpresa batzuk itxi behar dira, zergaitik ez, baina zabaldu behar dira beste batzuk. Nik aipatzen dut krisi ekologikoa. Esate baterako, ekologia, egin dugun kaltea ekologiari, egingo bagenuke justo kontrakoa, osea, errekuperatu, zegoen. Krisi ekologikoa zari zarela, guazen horretara ere. Kontua da, ez zelan errekuperatu egindako kalte guzti hori? Hori presupuesto bedan dago, osea, presupuesto politikoan onartzen da presupuesto mota bat, presupuesto hori aurrerakoia izan behar da. Eta izan behar da, inbertetu behar da dirua horreran, patrimonio historikoan, patrimonio kulturalean, patrimonio ekologikoan, eta bar. Eta sortu lanpostuak han. Eta ez sortu lanpostuan makroproiektuetan, eta hori zorra handitu, bankuek eta multinazionaleak ondo bizitzeko, eta gehienak txarto bizitzeko. Hori ez da horrela egin behar, eta guk egiten behar dugu, greba bat, esate baterako, baina kokatzen bada zentsu horretan, agian konpondu aldugu gure bizitza, beste 5 urtetarako. Gehiagorik ez, baina gehiagorik ez. Krisi ekonomikoa, ere bada 5 horietako bat, eta oso importantea, ari gara etengabe krisi ekonomikoa hitz egiten. Aipatzen zenuen, zordun bihurtu garela, zer egin horri aurre egiteko? Posiblea da benetan, ze askok behar bada esango dute, utopia hutsa ez da, horri aurre egitea, zelan aldatu hori? Ez da utopia, Islandia da eredu bat, han pasatu dira oso txarto. Islandia ere aipatu nahi nizun, ez da? Aipatzen zenuelako, zergatik ez Islandiarena egin? Posible da hori ere hemen egitea? Han zorrari ukatu egin zuen hori pagatzea, ordaintzea, eta hortik aurrera, oso estudu bizi dira, elkartasuna izan da tresna ekonomikoa, eta, esate batera, jantoki eskolarra, gurasoek egin zuten Baskaria euren artean, eraman, hori bidaiak egiteko batera, eta, diru gutxiagorekin, konpondu gauzak, azkenean sortu diran elkartasunen lotura oso potente batzuk, eta aurrera egin dute ekonomikoki bai. Baina, hor egon dira, banko batzuek ez dutela kobratu bere zorra.
Eta politikoek nahi izan dute hori pagatzea. Eta jentea dauka erreferendunak eta dauka beste tresna politiko batzuk hemen ez daudela. Ze hemen boto egiten dugu 4 urtean behin eta gero, politiko aktiboak izan behar gara, referendumak egon behar dira, zerrendak, hauteskundea, bueno, bale, baina zerrenda irekiak. Ez bota partido bati eta partido horrek ipintzen du berre zerrenda. Eta ateratzen bada baten bat esan ez dakizer, zerrendatik kanpo. Orduan, hori da partidokrazia, hori ez da benetan demokrazia bat. Eta eskatu behar duguna da, guk izan behar gara, aktiba guk erabaki behar dugu. Eta nik boto egiten badu politiko bati horren erantzunkizuna nik kontrolatu behar dut. Erantzunkizuna beraz ez da politikariarena, baizik eta zurea. Boto ematen duzunean, zuk liburuan aipatzen duzu ez da, guk uste dugula erantzulea dela politikaria, baina ez guk ere bagarela politikariak eta gu ere bagarela erantzuleak, ez da? Hoxe, eta referenduna da, tresna. Eta erantzunkizuna zure esan behar da. Gainera, erantzunkizuna ezin da delegatu. Eta guk egiten duguna, behin eta berriro politikan da, delegatu erantzunkizuna. Erantzunkizuna gurea da. Nik ezin dute delegatu hori, esate baterako politika estrategia, energia politika herri batean maipintzen da, gaz naturala, ez dakizer, eta erabaki dutelako politikoek. Eta nire bilobak ere, ordaindu dute hori faktura, hori Repsoli, zenbat urtetarako da. Eta ze puntutaraino ditu hiritarrak eskuak lotuta horri aurre egiteko, ez da, azken finean mailak badaude, hauteskundeak hor daude, zertarako daude, eta esaten duzuna, ez litzateke bukatu behar horretan botoa eman eta horren atzean ere lan bat egon beharko litzateke, baina praktikan badago aldea politikari eta hiritarren artean. Zelan murriztu alde hori? Bueno, ensaioak egin behar dira. Metodologia, nik esate dut, ensaio akatsa. Eta hortik konpondu eta beti aurrera begira, eta aurrera begiratzen badugu, lortuko dugu hori gainditu. Baina, ensaioak egin behar dira. Horretarako, badakigu, inork jaio da argitsu izanez. Baina argitasuna eta bizi garen ontxe bertan ezagupen aroan esaten gara. Daukagu teknologia pilo bat eta elkar trukatzeko modu asko eta teknologia aldetik, naiz eta virtualak izan, edo presentzialak askotan bebai. Baina guk hori erabili behar dugu gure alde erabili behar ditugu hori tresna guztiak. Eta hori egin ezkero, askoz aktibagoak izango gara. Eta krisi ekonomikoa zari garela hauteskundeak aipatu ditugu, ia gainean, orain dela gutxi, izan ziren argazki berria dugu Eusko Legebiltzarrean, ari dira aurrekontuen inguruan eztabaidatzen, zer nolako etorkizun hurbila ikusten diozu? Bueno, beltza, ontxe bertan beltza. Aurrekontuak ez dira aurrerakoiak, orduan nik aztertu ditut, ze aurrekontua motak aterako duen aurrera, eta benetan ez dira aurrerakoia zentzu horretan, ari garen esaten ari garen. Zorra zegoen aurreko Eusko Jaurlaritzan, eta orain zorra handiagoa da, atera dute zorra berriro eta kolokatu dute, kalean ja, kolokatuta dago, osatu baino lehenago, Eusko Jaurlaritza. Eta zorra horren zergaitik, pagetako hor maileguak, maileguek dira bankoa da hartzen duen zorra, eta gero inbertsore handi batzuek hartzen dituzte, pagatu behar dira hori interesak, orduan, igo behar zen zapaia hori, zorren zapaia, ez? Baina hori, benetan joango da gerro herrietara eta hori ez. Dau murrizketak, udaleko aurrekontetan dau kristo murrizketak dauz. Gero diputazioetan ere badauz. Eta dau afan badero rekaudatorio esaten da, ez? Jasotzeko diru gehiago, diru bilketak, edo zein moduen ateratzeko dirua, eta beste alde batetik murrizketa. Gizarte segurantza esate baterako pagatzen dugu pilo bat, gizarte segurantzan, eta gero eta murrizketak gehiago dauz. Baina hori da, la kutsa komun. Handik harrapatzen dira, hainbat diru, beste delbideratzeko handikan. Javier Lertxundi, mila esker etorri izanagatik eta ideia batzuk krisi madarikatu hau handitzeko liburuaren inguruan gurekin hitz egiteagatik. Mila esker esan bezala torren gora arte. Vale.